www.radiogorgia.info. Korrika dispertsioari urrunketari estop esateko, errepideetako kilometroekin behingoz amaitzeko eta honek suposatzen duen guztiarekin bukatzeko. Donibaneko auzokideok astebururo Burgosera, Lugora, Asturiasera, Salamankara, Toledora eta Lanemezanera joaten gara gure senide eta lagunak ikusteko 100 kilometro egitera behartuta gaude. Dispertsio politikak presoen oinarrizko eskubideak urratzen dituelako eta senide eta lagunoi zigor gehigarri bat suposatzen digulako. Ozen, oiukatu nahi dugu gaur. 0 kilometro, dispertsioari estot.